manualdeko txarkoan edo saldaingoan, neska bat eskolatik etxera joan, laminak ikusi errakabastarrean edo handeparan edo potxingo baten, ezta? Eta ureratu eta laminak salto egin uretara eta ezin ikusi. Baina beti itxi horrazie aiztute urregorrizkoa munabastarrean edo zera. Horrazie hartu, behatzera joan. Behatzera joan orduen gaubean sokorru beten da laurike laminak horrazie eske. Eta horreiten daulango bertzomoldeko bat, Inazia, karezu gure horrazia, ez da hilgo zure askazia, holango zera eta bertzomoldekoak, ez da koplak. Eta orduan, azkenean bezin gauzunik egin, daiten dutzi horrazio hori bota, baina batek salatu egin ebazan. Ez netrago bete ikusi galdailan ez nire egosten, edo maskiluen, eta zu ez netrago bete mozten zure esango dut zelan galdu lamina betiko. Eta hombre, hautzi, demonotzien da zanotzien bitu. San Juan egunean jaioko sekor bikotea azten danean, bustertu izue, eta errekak tragastu edo entilatu egizue zugutzeak egite. Dantxe galduko dira betiko laminak. Eta orduen, alantxe egiten dabe, eta ordeko gurean esaten da, errekak guzti jozela, odolaz beterik laminen odolakaz.